Irungo Junkaleko Santa Maria parrokiako gazteen katekesi taldea joan den ostiralean bildu zen Gotzainaren pastoral gutune irakurri eta aztertzeko. Ondoren, Onferrando Gotzainarin eskutitz bat bidali zioten bertan, esker ona adierazteaz gain, egungo gizartean Kristoren lekuko izateko borondate sendoa adierazten diote. Gure Elizbarrutiko ordezkaritza batek, norentzat naiz ni izenburupean antolaturiko bokazioen batzarrean parte hartu zuen Madrilarenan. Helburua, bokazio berriak sortuko dituen bokazio kontzientzia berpiztea, eta batez ere, norentzat naiz ni galderaren aurrean, erantzuna beti, jainkoa dela azpimarratzea. Koldo Murok, Elizbarrutiko misioen Gotzain ordezkariak, pobretutako herrien errealitatea gertutik ezagutu eta kristau misio eta elkartasunarekin konprometitu nahi dutenei zuzendutako urteroko ikastaroa aurkeztu zuen Kopeko El Espejo de Gipuzkoa erratsaioan. Informazio gehiago, elizagipuzkoa.org webunean. Egintzaz beteriko astea izan du Gotzainak, besteak beste Donostiako San Inazio elizan bere pastoral eskutitza aurkeztu zuen, Eukaristia gidatu zuen Lurdestxikin eta Lurdesko ospitalitatearen batzordearekin bilera izan zuen.